Buru bikoitzeko kookie kutxa zinta automatikoak makinaren inguruan makinaren funtzionamendu eraginkortasuna hobetzen du. Egokia da kaxalauki zuzenetarako, pote karraturako eta ontzi biribiletarako. Makina osoaren osagai elektriko eta pneumatikoak fabrikatzaile ezagunetatik eginak dira etxean eta atzerrian, eta kalitatea fidagarria eta egonkorra da. Erosotasuna da kutxaren altuerari doitzea eta zinta azkar ordezkatzea. Makinak aplikazio eskaintza zabalagoa du, atxikimendu eta leuntasun onarekin.